Bilboko Domine Hotela, goizeko 9:00. Turguneko teknikari batek egun pasadoan turista konbentzitu du ikerketa proiektu berritzaile batean parte har dezan. Egistur da ekimenaren izena. Turistari Jon deituko diogu. Jonek ez du ezer egin behar, egun guztian GPS gailu bat eraman baino ez. Hau bezalako bat, edo kasu honetan bezala, turistaren telefono partikularra ere izan daiteke, Android marketetik jaitsitako Egistur aplikazioa duena. Lehenik, inkesta bat betetzen da. Nungua dan, urtiak, bere okupazioa zein ja momentu hontan. Eta kalera. Gailuak, turistaren pausuak jasoko ditu egun osoan zehar. Egistu sistema bi ataletan dago banatuta, alde batetik datua biltzeko era Android aplikazio baten bitartez egiten dugu. Android aplikazio honek inkestaren datua jaso egingo dau, turistaren inkestaren datua jasoko dau, eta 2 minuturo turistaren posizioa. Ondoren datu danak lortuta dugunean, datu danak batu eta Zikturguneko zerbitzarietara bidali egiten da informazio guztia, bertan analizatu eta bero mapen bitartez visualizatzeko. Informazioarekin zer egiten den jakin aurretik ordea, goza dezagun paseoa. GPS-a lanean ari da, bidaiariaren kokapena unean adieraziz. Bilketa horren emaitzak esango du, nola kontsumitzen dituen Jonek espazioa eta denbora, nora doan eta zenbat denbora pasatzen duen leku bakoitzean. Bitan egin du Turgunek halako bilketa, batean Gipuzkoa barneko mugimenduak aztertzeko eta bestean Euskal Autonomia Erkidegoaren mailako mugikortasuna ezagutzeko. Gure zentruaren gauzarik berritzaileenetako bat hurrengoa dela, ez? Fenomeno soziala, hau da, turismoa, giza mugikortasuna, fenomeno sozial bat, era guztiz berritzaile batera ikertzen deguela. Beraz, zientzia egiten dugu, teknologia erabiltzen dugu, ikerketa berri hau almentzeko, eta beraz, Zikturguneren helburua zientzia eta teknologia garatzea, bai giza fenomeno hau mugikortasuna aztertzeko, bai eta industria berri hori ahalbideratzen duen ezagutza sortzea. Garai bateko aurrez aurreko elkarrizketa eta estatistikekin alderatuta, sistema berriaren bidez eskuratzen den informazioa, zehatza, zabala eta berehalakoa da. Mapetan ikus daiteke gainera. Kolore ezberdinen bidez adierazten dira turista edo bidaiariek gogokoen dituzten lekuak. Gorri laranjaz ageri dira gehien bisitatutakoak. Puntu beroak deitzen diete. Horrela, errazago detektatzen dira metodo tradizionalekin oharkabean pasatzen ziren datuak. Adibidez, inork ez zuen espero Bilboko puntu beroetako bat San Mames eta haren ingurua izatea. Eta Kasilda Iturriza parkeak zuen erakarpen ahalmena ere ez ezaguna zen. Eta antzekoak gertatuko zaizkigu lurralde handiagoa kontuan hartzen badugu. Uste denuen bizitarien portaera gure norakoetan erabatekoa zela, baina datuek erakutsi digute portaera nahiko desberdinak ikusten ditugula. Demagun, Bilbon gaua pasatzen duten bizitariek joera handiagoa dute ondoko komunitatera joaten, irtetzen, adibidez Donostiara joaten baino. Donostikoak, adibidez, muga pasatzen dute, asko. Gasteizkoak berriz, joera handiagoa dute Bilbora etortzen, Donostira joaten baino. Mapak edonoren eskura daude sarean. Informazio horrek guztiak erabilera anitz izan ditzake. Ikerketa akademikorako balio dute, baina baita administrazioak turismoa erakartzeko estrategiak erabaki ditzan, adibidez, edota bidaia agentziek Jonen moduko turistentzat neurrira egindako eskaintzak diseina ditzaten. Erabileren ariari tiraka Brasilera iritsi daiteke. 2 urte barru munduko futbol txapelketa izango da han,
eta antolatzaileek bidaiarien etorria kudeatzeko erabili nahi dute Egistur sistema. Eta Estatu Batuetako Koloradoko Unibertsitatearekin ere harremanetan dago Zikturgune, tresna hau hango parke naturalen kudeaketan erabiltzeko modua aztertzeko. Baina ez dago urrutira joan beharrik sistema honi erabilgarritasuna aurkitzeko. Adibidez, Euskal Herrian ditugu flixak gaur egun, ezta? Zaindu eta babestu nahi ditugun esparru konkretu batzuk, bai naturakoak edo izan daiteke ondare kulturalarekin uztartuta. Herramienta honek lagunduko liguke eta laguntzen du jendearen mugimenduak eta patroi horiek aztertzea denbora errealean eta beraz hobe kudeatzeko lagunduko liguke. Egistur aplikazioari beste funtzionaltasun bitxi bat ere gehitu diote. Turistak sentitzen duena neurtzeko. Emozionometroa. Emozionometroa azkenian da beste Egistur sistemari gehitutako beste sistematxo bat lagunketan dozkuna jakitera zeinan turistaren emozio estatusa momentu bakoitzean. Hortaz 2 orduro edo 3 orduro turistari 3 galderatxo ingo zaizkio. Oso samurra da, aktibazio nivela zeinan markau biako eben turistak, alaitasun nivela baita eta burujabetasuna. Azkenean da, emozio nivela edo ondo dabilen pasaiten edo ez jakiteko. Horrela, identifika daitezke adibidez zein diren hiri bakoitzean turistek gustukuago dituzten lekuak, eta baita ekintza gustukoenak ere. Festak, erakusketak, paisaia bat. Oraingoan, Jonek Geriren eraikina gustuko duen ala ez. Badirudi baietz. Egistur sistema oinarrizko tresna izango da Donostia 2016-ren inguruan antolatuko diren ekintzak kudeatu eta haien jarraipena egiteko. Emozionometroa gainera lekuko izan zen hasieratik. Hautagaitzako kideek Egisturren aplikazioa eraman zuten poltsikoan Europako kulturaren hiriburu izendatu aurretiko 3 egunetan. Pentsa, zer neurtu zuen emozionometroak hau entzun zutenean. Donostia San Sebastian.